Ohoho! Gabonetan gaude, baina azterketekin jarraitzen dugu. Eta hementxe nire ikasle berriak. Nire eskuinaldean... Samu! Eta ezkerraldean... Daniela. Oso. Samu, zurekin hasiko naiz galdera, bai? Bale. Olentzerok, Mari Dominginekin opariak banatzen ditu. Baina Santa Clausek norekin banatzen ditu? A. Txerriekin, B. Elfoekin, eta C. Zeurrekin. C. Zeurrekin. Hala izango te da bai ala ez? Ez, elfoekin. Elfoekin. Elfoak egiten dute opariak. Claro, zuretzat galdera, Daniela. Gauon gaua zein egunetan ospatzen da? A. Abenduak 24, B. Abenduak 31, C. Urtarriak 6. A. Abenduak 24. Danielak esaten du, abenduak 24. Dudarik gabe gainera. Bai, halaxe da, oso. Zein da Gabonetako zuhaitz tradizionala? 3 aukera. A. Aritza, B. Pinua, C. Gereziondoa. B. Pinua. Samuk tita batean esan du, B. Pinua. Zergatik? Ba, halaxe delako, pinua, oso ongi, Samu. Bai. Oso ongi. Zein altura behar du Gabonetako pinuak homologatua izateko? A. Zuraita baino 1,5 m gehiago. B. Berdin da altura. Eta C. 4 metrotik gora. B. Berdin du. Hala izango ote da. Bai, halaxe da, berdin da altura, claro, oso ongi, Daniela. Zu jartzen duzu pinu etxean, bai, apaintzen duzue? Bai. Argikin horrelako gauzakin, ke guai. Ze harremana dute Olentzero eta Mari Dominginek, Samu. Entzun 3 aukera. Vale. A. Bikotea dira eta 2 seme alaba dituzte. B. Lagunak dira eta elkarrekin opariak banatzen dituzte. Eta C. Aita eta alaba dira. Olentzero eta Mari Dominginek. B. Samu, seguro zaude? Bai, nago seguro. Nago seguro. Bai, halaxe da, oso ongi, Samu. Oso. Daniela, ea asmatzen duzun nola jarraitzen duen kantak, bai? Entzun ongi, Kapoiak ere baitu arrautzatxuakin bihar meriendatzeko. A. Chorizo arduakin, B. Nozilla arduakin, eta C. Botilla arduakin. C. Botilla arduakin. Botilla arduakin, bai, oso ongi. Beno, txalo, oso ongi. Oso pozik nago zuekin, gabonak dira, eta bakoitzarentzat begira zer dudan. I wait to a Merry Christmas, I wait to a Merry Christmas, I wait to a Merry Christmas, the domin for you, for you. Eta hau ez da opari bakarra. Zenbat txalo merezi dituzu, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, zenbat. Oso ongi egin duzu, Bost. Bost.